Arkitektuek zenbaki asko izaten dituzte mahai gainean. Ez dira matematikariak, baina matematikak kontutan izan behar dituzte askotan. Egia esan, makina bat lanbideari gara gertutik ezagutzen bai pasan, asteartero ordu honetan, arkitektoak izan ditugu hasieran protagonista eta orain matematikariei egingo diegu bai pasa, izan ere COVID-19aren ondorioz konturatu gara hitzetik hortzera ditugula. Eta bikamera jo dugu horretarako matematika aplikatuen Euskal Zentrora. Hango ikertzailea delako Inma Arostegi, Euskal Herriko Unibertsitateko Zientzia eta Teknologia Fakultateko irakasle matematikaria da bera. Eta una iradik hitz egin du berarekin. Inma Arostegi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zure lantokian ondago Bizkaiko kampusean ala Bekamen Bilboko egoitzan? Leioan, Zientzia eta Teknologia Fakultatean. Eta Galdakaoko ospitalean ere baitarteka? Bai, tarteka astean behin edo bi asterik behin joatenaz bai Bekamera Bilboko egoitzara eta baita Galdakaoko ospitalera, bertako ikertzaileekin biltzera edo bertan lan egitera. Eta zer matematikariek uste alduzue COVID-19ak lagunduko duela zuen lana bistaratzen? Ez dakit horrela esan da, badirudi COVID-ari esker plazaratu dela gure lana. Egia esan, azken urteotan matematikarion lana nahiko agerikoa izan da, baita komunikabidetan ere, COVID-a ez da izan azken tanta baino, ezta? Eta egun hauetan, COVID-ari dagokionaz baino ez denez hitz egiten, hori ere lotzen da gure lanarekin. Hori bai, pixka bat gehiago ezagutzeko saiakera egin nahiko nuke gaur zurekin bai pasan, zure laguntzarekin noski. Kokatze aldera, zer irakasten duzu unibertsitatean? Nik Zientzia eta Teknologia Fakultatean estadistika irakasten dut. Alde batetik matematikako graduan estatistika teorikoa edo aplikatua, eta bestetik beste espezializazio maila baten biozientzietan edo osasun publikoan biostatistika. Eta Bekamen, ze ikerketa lerrotan aritzen zara? Bekamen ere ikerketa lerroa estadistika aplikatua da. Lerro hau batez Bekamen dauden ikerketa esparru ezberdinetan, estadistika aplikatua datuen zientzian esparruan kokatzen da. COVID-19aren aritik osakidetzan proiektu jakinak egiten ari zarete, zuzehazki zertan ari zara? Bai, oraintxe bertan proiektu ezberdinetan ari gara eta ni neu COVID-aren ondorioz ospitalaratze beharra eta hilkortasuna aurre izateko ereduen garapenean ari naz. Eta beste lankideak? Momentu honetan, une honetan, lanean dauden beste taldeak ere antzeko helburuak dituzte. Gehien bat, momentu alarria denez, gehien bat helburu horiek dira gaixotasunaren modelizazio epidemiologikoa egitea edo eboluzio txarra nolabait aurre izatea, ezta? Eboluzio txarra esaten dudanean, ospitalaratze edo zainketa intentsiboen beharra edo heriotza zarinaz. Eta zu parte hartzen ari zaren proiektuan, zenbateko aurre ikuspenez lortzen dituzu emaitzak? Astebete eta 2 hilabete bitxartean mugitu izan gara orain arte. Hau apur bat egonkortasunaren menpekoa da ere, egoera egonkorra bada, azken aste hauetan ikusi dugun bezala erresagoa da aurre ikuspenetan asmatzea, egonkorra aldatzen ez denean, egoera ez denean hain egonkorra zailagoa da. Eta zer dira, Euskal Autonomia Erkidegoko mailako aurre ikuspenak? Bai, orain bai, momentu honetan erkidego mailan ari gara, baina egia esan beste unidade geografiko txikiagoak ere erabil genitzake lurralde historikoa edo osasun eskualdea esate baterako. Eta izan ere hasieran kasu asko zeudenean osasun eskualdeka egiten genituen aurre ikuspenak. Eta nola egiten dira horiek? Gu lanean ari garan proiektu honetan nolabait egiten duguna da, 3 urratzetan lan egiten dugu. Lehenengo urratzean ereduak garatzen ditugu, eredu epidemiologikoa eta estadistikoa konbinatzen ditugu, alde batetik gaixotasunaren eta gaixotasunaren edapenari buruzko informazioa erabiltzen dugu, virusaren latentzialdia edo gaixotasunaren infekzio indarra olakoak, eta bestetik orain arte behatutako ospitalaratzeak edo heriotzak erabiltzen ditugu eta guzti hori konbinatuz eredu bat garatzen dugu. Behin garapena egiten dugunean, ereduaren emaitzak orain arte gertatu danarekin alderatzen ditugu, eta horrek ematen digu aukera nolabait balioztatzeko gure ereduaren emaitza,
Eta ondoren egiten duguna da, etorkizunean gertatuko dana aurre ikusteko erabili eredu hori. Koronavirusa zizketan hainbat entzun dugu azken aldian algoritmo, ez? Guri gogorarazi egin beharko diguzu, ja aztu xamarra dugu. Algoritmoak erabiltzen dituzue zuek aurre ikuspenak egiteko, baina ez da erabiltzen duzuen urrunkera bakarra, ezta? Ez, hain zuzen, algoritmo bat agindu sorta bat baino ez da. Gehienetan problema bat ebazteko erabilgarria den pausu kate bat bezala. Aurre ikuspenak egiteko ez dugu algoritmoa bera gauzatzen, akaso erabiltzen dugu metodoa programatzeko algoritmoa. Gure kasuan aurre ikuspenak eredugintzan edo modelizazioan oinarritzen dira gehiago, ez? Errealidadea orokorrean konplexua denez, errealidade hori simplifikatzen duen eredu bat eraikitzen dugu, eredu hori egitzat jotzen dugu, eta nolabait kontrolpean legokeen egoera balitzlez jarraitzen dugu, eta horri esker ereduaren emaitzak lor ditzakegu. Gertatzen dana da, errealidadeak ziurgabetasuna handia du, eta eredu simpleak ez du beti ondo islatzen errealidade konplexu hori. Orduan, eredutik lortzen diren emaitzak aurre ikuspenak dira, eta ez datoz bat euneko errealidadearekin. Ereduen helburua ziurgabetasunak sortzen duen faktore horiek kontutan hartuta emaitza fidagarria eskaintzea izango litzateke helburua, eta urrenkerak eredugintzan eredu mota ezberdinak daude. Algoritmoak ere esan duzunez, bai erabil daitezke urrenkera ezberdinak bezala adimen artifizialean esate baterako, ikaskuntza automatikoa egiteko erabiltzen dira maiz, gure kasuan gehiago gure urrenkera eredugintza da. Eta erabilitako urrenkera bat izan edo beste izan, datuak beharko dituzuen, nondik eskuratzen dituzue? Amaitzan nahi baditugu, emaitzetara iristeko datua behar ditugu, bai. Orduan, kasu honetan, osasun zerbitzuetan biltzen dira datuak, eta beraiek direnez hain zuzen ere, emaitzak eskatzen dizkigutenak, behar ditugun datuak beraiek ematen digute sarrera, bai datu horietara. Datuak horren beste babesten diren garai hauetan ez dizuegu ez gara datu ez galdezka hasiko, baina nola ze datu izaten dira horiek, ze aldagai hartzen dituzue kontuan lanerako? Gure kasuan, orain arte behintzat erabili ditugun datu guztiak taldekatuak dira. Hau da, esate baterako eguneko zenbat kasu positibo egon diren, edo ospitalaratzea beharrezkoa izan dutenen gizaki kopurua, edo zainketa intentsiboa beharrezkoa izan dutenen kopurua, hildakoen kopurua, horrelakoak dira. Gehien bat adintarteka edo eskualdeka neurtzen ditugu. Konfidentzialtasun aldetik erabiltzen ditugun datuen babesa guztiz bermatua dago. Eta gutako bakoitzaren ardurak, gai honetan, duen garrantzia ere bada aldagai bat? Bai, horrelakoak ere gaixotasunaren transmisioan eragina dute eta aldagai importanteak dira. Gertatzen dena da, kasu horietan, ez dela hain erreza neurtzea. Ez da eskuragarritasuna soilik daukagun arazoa, baizik eta neurketa ere. Bai, hori zaila izango da neurtzea, ez da? Bai, horrelako aldagaiak oso subjektiboak dira, orduan ez dago modu zuzenik neurtzeko, normalean zeharka neurtzen dira. Ez dakit esate baterako mugikortasun indizeak lortzeko, erabil ditzakegu autoen joan etorriak, edo telefono mugikorren jarraipena, edo kaleetako kamarak erakusten duten oinezkoen arintasuna, horrelakoak, baina beti asko subjektiboagoa, ez da kopuruak neurtzea bezala. Egia izango da orain arte ere, bai, baina egia da azken aldi honetan, zuen lanetan oinarritu direla osasun eta politikari asko, nola bizi izan duzue hori? Egia esan, ez dakigu, guri aholkoa eskatu digute eta gu eskaera horri erantzuten saiatu gara. Gure emaitzak lagungarriak izan direla pentsatu nahiko genuke, erabaki horiek hartzerak orduan, hori beti ere beraiek esku artean duten beste informazioarekin bateratuz. Eta gure aldetik, guk nik uste, nik behintzat hori nahiko estresarekin bizi izan dut, ez? Gu ikertzailea gara, beste patxa batekin lan egitera ohituta gaude. Gure helburuak normalean ez dira izaten kudeaketara zuzenduta, ez? Jakin badakigu ikerketatik lortutako emaitzak kudeaketarako laguntza aproposa izan daitezkela, baina kasu honetan ikerketa bera zuzenean kudeaketara zuzendu behar izan dugu, eta hori guretzako berria izan da, ez? Eta denbora beti kontra. Bai, gainera hori, dena atxorako. Orain baino lehen aritu zarete baldintza horietan lanean?
Bagia esan ni neu, erlojuaren kontra lanean maiz ibiltzen naizen pertsona naiz, ez? Baina gehienetan egoera hori lan samaren ondorio bat izaten da. Oraingoan premia beste mota batekoa zen, etzen hain zuzen lan sama, baizik eta emaitzak kadukatu egiten direla eta azkar kadukatzen direla. Orduan horrek antsiedade handia sortu digu. Erronka bezala hartu behar, orduan? Bai, dudari gabe. Bestela ez ginateke hemen egongo ez behintzat honetan lanian. Eta telematikoki lanean ari zarazu? Bai, hasieratik. Eta asko galdetzea ez bada, zeintzuk dira zure lan tresnak? Bueno, fizikoki ordenagailua, zango nuke. Eta fizikoa ez dana, komunikazio zarea. Etxetik lanean ari garenean, ezinezkoa izango litzateke etxetik lanean aritzea, zuntz optikoa ez banu izango esate baterako. Eta COVID-19 gatik alde batera utzi behar izan dituzun ikerketak, nola daude? Nire lehioako mai gainean. Eta, zeri buruzko ikerketa dira zehazki? Nire kasuan osasun arloari lotutako ikerketak, pare bat aipatzearren eskutartean dituenak, gaixotasun kronikoak dituzten pazienteen bizikalidadearen modelizazioan ari ginen, bizikalidade horren evoluzioa aztertu nahian, eta beste bat, kolon eta ondesteko minbiziaren ondorioz zirugia izan duten gaixoen bizi iraupenaren ereduak garatu nahian ari ginen bebai. Biak, nolabait gaixotasun kronikoak eta egoera honetan bigarren planora joan dira. Eta noiz uste duzu heldu halko diozula berriz ere lan horri? Bate daki. Ez dakit nahiko laster esan nahiko nuke, baina ez naz ausartzen kasu hortan aurre ikuspenik egiten ziurgabetasuna handia dago. Eta gainerakoan, unibertsitateko klaseak ematen ari altzarete aste hauetan? Ni neu ez leituta neukan nituen eskola guztiak otsaila aurretik eman nituen, eta orduan klaserik ez daukat. Hori bai ikasleen arreta mantendu dut, bai tutoretzak eta baita 3 gradu amaierako lan zuzentzen ari naz, eta ikasle hoiekin bi asterik behin edo bideokonferentziaz batzartzen ari naiz. Beraz kontaktua mantenduz? Bai, jakina. Ima Arostegi Euskal Herriko Unibertsitateko Zientzia eta Teknologia Fakultateko irakasle matematikaria eta bekameko ikertzailea, mila esker zure lanaren berri emategatik eta bejo ondo izuela. Eskerrik asko zeuei. Ondo izan.